Garizumak eta Eliziak lotura zuzena dakoi eta Oñatiko parrokixara etorri gara, pikin bat harreman hori zeuketa eta Horazio Argaratenera etorri gara eta behar ikasuin ja aukeratu dugu Horazio parrokixako txoko hau, reportaje hau azteko. Zergatik aukeratu duzu? Bueno, hemen bataio pontea daukagu eta Garizumak Aste Santuari begira doia, eta Aste Santua Paskoa da, baina bereziki bataio prestaketarako, ez? Eta horregatik gogoratzen dugu bataio gunea zein izan dan, oñatiarra askok eta askok Arrizko ponte honetan bataio hartuko zeben. Hau aldatuta dago, garai batean Elizaren sarreran zan, baina gero Vatikano bigarrenak agindutako moduan, orain Elizaren erdian jarritxa dago, eta hori, baina Garizumak Paskorako bidea da, eta Paskoa bereziki bataioarekin lotuta dagoelako. Hain zuzen be, lehen sarreran aipatu du Eliza eta Karapaixua, ezta? Beste elemento bat, eta horrepe badako loturia, ezta? Bataioekin, normalian besuetakoari, ez? Ikixauelako ama edo aitapuntakoak. Bai. Garai batean umea jaio eta lehenbailen juten ziren bataiatzera, umeen hiltzeko arriskoak handiak ziren eta bataiatuta behar zen zeruan sartzeko, ez? Eta orduan normalean ama baino gehiago ama pontekoak ekartzen zuen umeak bataiatzera. Eta hortik lotura zuzen bat gelditzen zen, eta hemen ohitura gertatu da Oñatin eta Arrasaten eta Karapaixorena. Eskondu arte, ama pontekoak umeari, edo gizonari, edo andrari, Karapaixoa oparitzen dio. Karapaixoa oso kuriosoa da, porque Garizuman gu kristabok ere txorizuak eta haragi ustea eta hori badaukagu, baina Karapaixotan arrautzak eta txorizuak eta dena dare, baina gogoan hartu behar dugu udaberrixan gaudela, eta udaberrixan joan den uztaia gastatu da, eta fruitu berriak ez dira etorri, eta jendeak indartzeko jana potente behar zuen, eta Karapaixoak hartu ezkero afaldu edo ia bazkaldu dezu, zure zatixa ere hartuta, eta hortik ere badator, baina oso ohitura hunkigarria da. Ikusiko dugu, geroan, bataioa zenbat ume gutxia hartzen dabe, baina Karapaixoa mantendu beharko da. Lirain ere ez gaude, baina gustu hartzen dugu. Vigilixa da, Garizumako beste ohitura bat, ez da, vigilixiarena. Kasu hortan, aragirik, txerrikirik ez jatea, ez da, aragirik ez jatea. Aragirik ez jatea egu bakotxetan, normalean egu bakotxetan. 2 egunetan ere barau egiten dugu, joan den asteontako austerregunean, eta egu bakotxa santuan, Ostiral santuan, egun horretan justu jan zerbait, eta hori, eta beste egu bakotxa guztietan, aragi ustea daukagu vigilixa. Bestela, beste ze ohitura dako Elizak Garizuma garaitzen egiten dagoena. Hau da, austerregunetik Pasko domekara arte, ezta? Bai, indartzen dira otoitzaldiak, hoien artean gurutzbideak. Gurutzbidea da sasoi hontako otoitzaldi berezia. Urte osoan egin leke, baina oraingo honetan gehiago egiten da. Taldeetan eta ere itzaldixak, kristau jarrerak eta joerak nundik nora eraman behar dugun, eta gaurko bizimoduan eta gizartean nundik egin, azkenean jotzen dugu garai honetan bihotz berritzera. Hau da, gure jarrerak baikorra direna bintzat indartzea elkarren artean, eta berbaitzea gauza hori guztiei eta bar, ez? Karapaixuakin berrez galdetuko zut atza gai hori ekarritxaz, Horazio, ez dakit zuk inoiz jaso dozun, indozun, edo lehen, edo oin, edo zer? Ni eibartarra naiz, eta han ez dago lako ohiturarik, ume bezala ez dut jaso, baina zorionez ez dagoela mugatuta justu egin behar dutenei, ohitura zabala da, eta guztua jan izan dut, eta guztua da jango dituta urten ere. Nipe urte jaso dut ondiok, eta inbe iken dut. Jone, eta zure kasua zen ja, zuk iken duzu, edo jasotzen duzu, Karapaixorik? Oiana, aurten momentuz nik ez dut jaso, baino seguru nago gaurkoan etxera ez gala eskutzik bueltauko. Torri! Hau Peñaki! Prest? Hau hasen barrura, ez?
Iñaki Pildain, Santana hotelera etorrega gaur, 15 urte zoiazte zuek hemen karapeixua itxen, sasoi hontan Garizuman, eta hain zuzen be, gaurkoan errezetia ezagutzera etorrega, Iñaki? Bai, kaixo, hemen Santanan gaude, sasoia heldu da, Garizuman, eta aita puntako eta besoetako egiten ari da. Saso honetan, karapeixoa. Orduen apur bat da, errezetak hemen daude. Apur bat gauza printzipalenak, ogia egiteko irina, gatza. Bi mota gainera. Bai, mota bat da irina flojoa eta bestea fuertea. Biak egiten diote neurri testura bat gozoa eman, eta gizien baten erabiltzen dugu olibadura zikua. Bai. Hori da. Gatza ikusten dugu. Gatza bai hemen dago, eta gero hemen duzku arratzak eta txorizua. Gizien baten kantitateak dauku hemen egiteko kilo erdikoa. 250 irina alde batetik eta beste 250 beste alde batetik. 10 gramo lebadera zikua eta 8 gatza. Kantitate horretan txako, 300 ura erabiltzen da, epela pixkat epelduta, ez da? Fermentazioa errezago izateko. Eta gero, hemen dauko arrautza ere bai, apurrate kolore emateko ogiari. Labea sartu horretik. Oin egingo duguna da, apur bat, masak irinak nahaztu, eta joango era masa egiten. Apur bat ikusteko. Venga, hemen botatzen dugu irinak lehenengo, apur bat maian... Igual dotza ze ordenatan bota irina. Bai, horregaitxik ez da barazori. Gizien baten, apur bat etxeko mai baten egiteko, apur bat, hartu dugu olako kristalesko ontzi bat, eta egiten duguna da erdian, holan, volkan bat bezala. Zuletxo bat da gaur. Hori da. Eta hemen botatzen dugu lehorra, eta hemen gatza. Hau nahaztu egiten dugu apurtxo bat, eta gero juten gara apur bat, apurka ure pela botatzen. Gaitzen apur bat, apurka. Eta dana ondo nahazten. Hori da. Erdira botaz beti, eta masa eginez eskuekin. Hemen bereziki gure baiaran, badago errotuta karapeixuan tradizioa, baina azken urtietan zei garri dezu Iñaki? Jendiako indiokan mantentzen dau tradizioa? Bai, ari da, jenteak azkenien besotakoak eta zelan egiten duten euren hilogai eta opari bezala, azkenien mutikoak mantendu egiten dute eta ilusioa sartzen da. Azkenien danak egiten gara nagusiak eta azkenien da tradizio bat egin behar dana betik mantendu. Horrela egin dugu masa, eta hau utzi behar dugu lehenengo fermentazio egiten, ordu erdi bat, olako bat. Honi izizien azala ina oso ondia, itxesaio filak intapatu, eta era hortara, etxago itzen azala. Eta gero, ordu erdi pasata gero, egiten da, ogian puntatu eta gatxo iso egipini eta gontzen ingo duguna da, luzapen hori. Lagako diguna da fermentatzen, eta gero labian berotuko dugu, 200 gradotara eta labian sartuko dugu. Peniko dugu bere tempora, eta horren bitartez, gero ez du. Ikusten dugu, koloretsua hartu da bela, ateratzeko moduan dago, Iñaki? Bai, 20 minute egin ditu labian, 200 gradotara, ikusten da zelan ogiape hartu duen bere kolorea, txorizuak ere bai zelan egin duen bere lana. Kriston itxuria dauka, Eta arrautza, honekin, merienda gozo bat egiteko bezala. Merienda baino gehiago. Segun, hemen 6 lagunentzako bokai hona dago. Bai. Eta hau, gero epintzen dugu hemen bandejan, eta kaja eta guzti, eramateko etxera eta gutxinez eramateko. Oin sartuko dugu hemen,
Eta holan, kotxin eramateko torre gauzak, erreztasuna ematen du, etxera eramateko. Merienda edarra inbiu gaur. Bueno, giro ona dago, merienda egiteko. Horrela, gertu, eramateko.